Lau, Europako energia. Arrazoi jakinik gabe, badakizue ametsa bat azaltzea zein lantzaia den, betxarga gainean zegoen garazi, abiaduna bizian egan, itxaso gainetiko deiak zeharkatuz Europara iristiko. Bertan ezagutzen ez zituen hainbat iriz gain, gurasoekin egindako bideietatik ezagutzen zituen hainbat iriz zeharkatu zituen. Hala nola, Paris, Erroma, Salzburgo, Bienara iristean, betxarga desagertu zen, garazi, gau elbitxu batez, kalezulo ilun batzean erdian utziz. Ez zuen aterperik ikusten, eta inguruko etxeetako leioetatik ez zen argirik ageri. Kalezulo amaieran zegoen batetik izan ez. Leio hartatik distira hor bat ateratzen zen, melodia urrun baten ikatera. Zentzuten handuzue. Garazi urbitzen zihoan enean, gero eta otzenago entzuten zen melodia hori. Barrura begiratzean, gizon bat ikusi zuen haserre aurpegiarekin, konposatu berri zuen musika begiztatzen ari zena. Beethoven berbera zen. Ezin zuen imaginatu eregin konposatu berri duen doinua, mende batzun berandoago Europako ereserki bilagatuko zutenik. Isiltasuna gehiago jasan ezin da, honela galdetu nion garazi. Baina, nondik zetorren musika? Gela hartan bat zegoen musika tresnarik. Ez, entzun zuen. Berak entzuten zuen entzuten duen nik ere. Zur eta lur geratu nintzen. Garazik, kompositorearen beraren buruan entzuten zuen musika,